Joseba Egibar jeltzalearen iritziz, ezker abertzalearen estrategia politikoa da une honetan Eusko Alderdi Jeltzaleari iruzurrak leporatzea. Jarrera horrek errespetu politikorik ez dagoela azalerazten du Egibarrentzat, eta ezker abertzalearen eta Eusko Alderdi Jeltzalearen ereduen arteko talka. Gipuzkoako adibidea ipini du Egibarrek ETBn. Baina zuk erabiltzea administrazioa, Gipuzkoan daukazun aberastasun guzti hori kontrolatzen joateko eta itotzen joateko, hori ja modelo baten seinale da. Nire modelo hori ez zait gustatzen, zatik ez duelako Gipuzkoa errespetatzen. EH Bilduk berriz jaurlaritzaren 2 urteak baloratu ditu, lidergo gabeko jaurlaritza koalizioaren ustetan. 2 urte galdu direla dio EH Bilduk, eta lehendakariak porrot egin duela azaldu du, bai bakagintzan, baita arlo sozioekonomikoan ere. Baina 2 urte pasa ostean, ikusten duguna da Urkullu gaitasunik gabe, lidergo gabe eta herri honentzat etorkizuneko egitasmorik gabe, proiekturik gabe. UPyDren iritzia antzekoa izan da. Gorka Maneiroren ustetan, jaurlaritza ez da gai herritarrek dituzten beharrei erantzuteko eta irtenbidea emateko.